Aeronautika sektorea urrezko aroa bizitzen ari da. Produktibitatea handitzea eskatzen ari da egunez egun, kalitatea eta segurtasuna ditu helburu, eta urtero milaka milioi mugitzen ditu. Oso sektore garrantzitsua da euskal ekonomian, eta dakartzan erronkei aurre egin ahal izateko indarrak batu dituzte Eusko Jaurlaritzako Ekonomia Garapen eta Azpiegitura Sailak, Bizkaiko Foru Aldundiak, sektoreko enpresek eta Euskal Herriko Unibertsitateak. Emaitza, fabrikazio aeronautiko aurreratuko zentro hau. Hemen garatzen dute aeronautikako piezak egiteko teknologia puntakoena. Este grupo de instituciones, empresas y la universidad, pues lo que Aplikazioa oso hurren duten proiektuak garatzen ditugu, enpresen benetako beharretik oso gertukoak. Zentro honetako emaitzak zuzenean eta oso denbora motzean produkziora eraman ahal izateko. Muy directamente y en muy corto espacio de tiempo a la producción real, a aquellas necesidades reales que estas empresas tienen. Hemen egiten diren piezak sektore aeronautikokoak dire, orduen dekoguzen makinak tamaina handikoak dire, bai, pieza horritarako dauzelako prepareta. Ikusiko dugu apur bet ze makina mota dekoguzen zentro honetan, ba. Hemen bost ardatzeko mekanizazio zentro bat dekogu. Holako pieza konplexuak egiteko aproposa da. Piezako edozein punture erramintagaz, heldu ahal zarelako, bai? Eta geometria oso ezberdina mekanizatuteko balio dau, makina honek. Beharren arabera, piezaren tamaina eta ezaugarriak kontutan hartuta, mekanizatze makina bat edo beste aukeratzen da. Bost ardatzeko mekanizazio zentroarekin zehaztasun handiko piezak lortzen dira. Tornu bertikala adibidez, pieza aeronautiko handiak torneatzeko erabiltzen da. Esaterako, motorraren karkasa edo kanpoko piezak. Hemen beste torno vertikal bat dekogu. Torno honek dekon berezitasun nagusia da, kabezal bikoitza dekola eta holan, erraminta bigaz, era berean mekanizatu ahal da, ez? Holan, material volumen, oso handi, eliminatu ahal da piezetatik. Beste abantaila bat da, erraminta bigez, lanean zauzenean, horma oso meheak, mekanizatuteko ona dala. Alde batetik erraminta bat dekozuleko eta bestetik beste erraminta eta, indarra konpentsatuten, direlako. Mekanizatzeko material zailekin eginiko piezentzat, hala nola, titaniozko aleazioentzat, kriogenia erabiltzen dute. Mekanizatua hozteko, CO2ak taladrina ordezkatzen du eta doitasun handia lortzeaz gain, ingurumenean eragin txikiagoa du. Batez ere euskal enpresetan garatutako punta-puntako teknologia duten makinekin ari dira lanean, eta enpresen arteko konpetentzia alde batera utzita, elkarren lana osatzeko balio dute. Todas nuestras actividades están entrelazadas entre ellas. Hay una relación clara entre Gure ekintza guztiak elkarlotuta daude eta helburu bera dute. Ez dago bikoizketarik. Denek elkarrekin lana egiten dute eta informazioa pasatzen diogu elkarri. Horrela, egiten dugun lana biderkatu egiten da. El esfuerzo que estamos haciendo, pues se multiplique. Piezak egiteko sistemen artean eransketa bidezko fabrikazioa dago. Lortu nahi denaren arabera, aukerak ere ezberdinak dira. SLM eranzketa bidezko fabrikazioak geometria konplexuzko osagaiak egiteko aukera ematen du eta ohiko piezen pisua arindu egiten dugu. Hona hemen hainbat adibide Hauek bezalako diseinu konplexuak egiten ditugu. Honekin adibidez, ITP Aerok lehen ziurtagiria lortu du. Helikoptero militar baten motorreko kanpoko pieza bat da, eta olioa batetik bestera eramaten du. Se necesita aumentar la productividad de muchos procesos. Prozesu askotako produktibitatea areagotu behar da, kalitatea, eta dena oso seguru gainera. Azkarrago ekoiztu behar da eta hobeto. Gakoa da kalitatea handian ekoiztea eta balio erantsi handia emanez, eta hau sektore klabea da. Y es un sector clave. Elektrohigadura ez da sektore aeronautikoan asko erabili orain arte, baina azken urteotan makinak sorgailu askoz be hobeak dekiez eta alternatiba bat bihurtuten hasi ez. Aplikaziotako bat adibidez, filtri itxurako artekak dire. Disko aeronautikoan doaz eta dire halabeak eta diskoa lotuteko arteka batzuk, bai. Zehaztasun oso handi eukin behar daurie, bai, eta integritatea bai oso ona. Geometria konplexua duten pieza mekanosoldatuek teknika aurreratuak eskatzen dituzte. Erantzuna emateko errendimendu handiko soldadura teknikak garatu dituzte. Emaitza, kordoi erresistenteagoak, harikorragoak eta korrosioari ez hain sentikorrak. Lana bukatutzat emateko ordea, ezinbestekoa da kalitatezko kontrolak pasatzea. Eremu honetan ere jauzi kualitatiboa eman dute, erradiografia digitala eta tomografiari esker. Lortzen duguna da radiografia 3D batetan, hutsuneak eta akatsak ikusteko. Teknika hau dala eta, guk barrutik ikusi ahal dugu eta gainera pieza ez dozu scrap bat bihurtzen. Kasu honetan ikusten duzuenez, hau gauza, lodia eta mazizua da, eta ebakin dugu eta barruan additive manufacturing egindako, zulo bat dauka, kasu honetan UPV-ko logotipoa. Aeronautikan ikuskapena ere oso garrantzitsua da. Konponente bakoitza bi aldiz neurtzen da. Hau da ikuskapen eta kontrol dimentsionalaren gela. Makrogeometria eta neurtzeko, bi koordenatun bidez neurtzeko makina ditugu. Txikia badu sentsore optiko bat, triangeluazio laserra erabiltzen duena, hiru laser izpiekin. Eta horrek kontaturik gabeko neurketa egiten uzten digu, eta holan, eskaneatzen dugu oso konplexua diren piezak oso arin. Beste alde batetik, kontaktuzko sentsoreak ere baditugu, eta makina handiaren kasuan, bost ardatzetako makinan, Revo deitzen den burua dugu, oso teknologia aurreratua da, eta oso osagai konplexuak neurtzeko erabiltzen da. Cuanto más conozco este negocio, Zenbat eta gehiago ezagutu aeronautika fabrikazioaren mundu hau, hobeto egiten dut lo hegazkinetan. Prozesu osoa zorrotz kontrolatzen baita, ia arriskurik ez dagoela jakin arte.